zer eman du, zer eman dezake eta zer ezingo du eman euskararen legeak. Gonbidatuak mesedez pasa daitezela holtzara, txalo bero batzuentzat. Egunon, hiruroi. Ondo? Bai. Bai? Bueno, goazen lehenik eta behin kokatzera, bai, gaian. Nahi duen akar dezake hitza, nahi duzuen momentuan. Zertan da ezberdina Nafarroako euskararen eraentza juridikoa, regimen juridikoa inguruko formuletatik eta zer ondorio du? Bueno, hasiko neke? Vale. Bai. Nik esango nuke zerbaitek ezberdintzen badu euskararen araugintza. Gainontzeko hizkuntza minoritarioen araugintzatik da atxikimendu ezatik egindako araugintza bat dela, ez? No? Batek begiratzen du objetibotasunez Nafarroako foru hobekuntza eta Nafarroako euskararen foru legea, eta ikusten duena da, distantziatik egindako araugintza bat dela, gure hizkuntza propioarekiko inolako atxikimendurik egin gabe, eta gure hizkuntza propioa garatzeko eta indartzeko inolako borondaterik gabe. Zehazki erreparatzen badiogu elementu legalei, ezberdintzen da, batetik Nafarroan foru hobekuntzak ez du arautzen euskara hizkuntza propio bezala, ez da baieztapen hori egiten, beste ordenamenduetan bai egiten da. Ez du bigarrenik euskararen ofizialtasuna berehalakoan ezartzen, beste autonomia estatutuek egin zuten bezala, eta adibidez Espainiar Konstituzioak agintzen duen bezala. Eta hirugarrenik, eta elementu hau da polemikoena eta ezberdintzaileena, ofizialtasun hori zonifikatu egiten du, guztiz murriztuz, bale? Igual ezagunegia ez den datua da, euskararen ofizialtasunak soilik eragiten diela Nafarroan populazioaren 9%, ez? Alegia, populazioaren 90% baino gehiago ofizialtasun horretatik kanpo geratzen da. Eta aintzat hartu behar da, geratzen dela kanpo, ni legelaria naiz, konstituzio zuzenbidea da nire disziplina, eta Espainiako konstituzioak berak agintzen duenean koofizialtasun hori, ez? Beraz, ez dago nondik hartu. Bai, nik horri gehituko nioke, hori foru eraentzako legeak ere ez duela aipatzen eskubide eta betebeharrak ditugunik euskara erabiltzeko edo euskara ikasteko, hori bera ere nekok aipatu duen bezala euskararen legean uzten du, eta beste kontzeptu bat ere, agian beste autonomia estatutu batzuetan aipatzen dena da inor hizkuntzagatik ez diskriminatzeko betebeharra edo. Eta hori ere aipatzen da euskararen legean, baina nolabait era malguago batean, hau da, esaten da, administrazioek edo neurriak hartuko dituztela inor ez diskriminatzeko, ez? Orduan, bai iruditzen zait, nolabait alde batetik estatutuan bertan parametro horiek ez jasotzeak iruditzen zait aitortza eza ere badela, ez? Eta euskararen legea ere edukizustea edo garrantzia kentzea ere badela. Javier. Eskerrik asko, lehenik barkamena eskatzen dizuet, ekitaldi osoan zehar euskaraz hitz egiten jarraitu nahiko nuelako, baina ez naiz nahikoa ongi moldatzen eta beraz gaztelaniaz jarraituko dut. El régimen de Navarra viene determinado por tres cosas: el amejoramiento, la ley foral del euskera y las sentencias de los tribunales. El amejoramiento dice que es una lengua, que el castellano es la lengua oficial y que el euskera, el vascuence, lo es también en las zonas vascoparlantes. Nunca se ha dicho cuáles son esas zonas vascoparlantes. La ley foral del euskera, que desarrolla ese artículo, crea tres zonas. La zona vascófona, donde la lengua es oficial, con unos pocos municipios en la zona norte, la población, ya se ha dicho, es muy reducida. Luego la zona mixta, que nadie sabe muy bien qué significa ser zona mixta, donde están municipios
el más importante, el de Pamplona. Pamplona es el municipio que más vascoparlantes tiene y, sin embargo, no es zona oficial, sino que es zona mixta. Y entonces ahí es una lengua de fomento, si se quiere fomentar, una lengua de podrá, todo es podrá. En la zona vascófona es deberá en la mayoría de las actuaciones y, sin embargo, en la zona mixta esto podrá. Y luego hay una amplísima zona no vascófona que se ha ido reduciendo con algunas reformas, pero que es también amplísima, que coge toda la zona sur de Navarra, que es no vascófona. Es una cosa curiosa, es una zona que se define por no ser. Y estas tres zonas marcan que cada persona tenga unos derechos distintos según se dirija a una administración desde cada una de estas zonas. Si estás en la zona vascófona, la zona no vascófona, tus derechos son como en Soria, ninguno, o muy poquitos. Tienes derecho a presentar lo que quieras en euskera a la administración que te dirijas, pero esta te puede requerir que lo traduzcas. En la zona mixta puedes dirigirte a la administración a la que te diriges. Yo soy de Pamplona, me dirijo a la administración, pero la administración, si quiere, me puede contestar en castellano. No tiene ningún deber de contestarme en euskera. No tengo ningún derecho a que se me conteste en euskera. Y en la zona vascoparlante, la reducida, pues ahí sí que es una lengua oficial y por lo tanto me puedo relacionar. Todo esto los tribunales, además, lo han ido matizando, en muchos casos restringiendo. No se le ha puesto pegas al euskera en el paisaje, por parte de las sentencias, sí por parte de las administraciones principales, según la ideología de cada partido en la administración, el euskera desaparece o el euskera aparece en lo que es el paisaje, ¿no? El paisaje urbano. Y luego en los temas de función pública la mayoría de las sentencias son contrarias a que se pida como requisito, y lo que es en otras cuestiones, pues en comunicaciones también se le ponen bastantes pegas. Quiero decir que es una lengua pues de segunda división, muy condicionada, muy restringida. Ese es nuestro régimen jurídico. Eneko, hitz askatzen duzu, bai. Iruditu zait oso argigarria Javierren ekarmena. Gehituko nuke azken elementu bat, eta da, Nafarroan Euskararen Foru Legeak borratu zuela memoria historikoa. Vale? Askotan, araugintza azaltzerakoan, asko matxakatzen den argudio bat da, errealitate linguistikotik abiatuta arautu behar da Euskara, ez? Eta hori esaten da, ahaztuz edo ahaztu araziz, nondik gatozen, zergatik Nafarroan dagoen Euskara dagoen bezala, eta zergatik ez dagoen indartsuago, ez? Eta 1986an, Euskararen Foru Legearen lehen proiektua mahai gainean jarri zenean, hitzaurrean bai hitz egiten zen mendetako bereizkeria pairatu zuen hizkuntza zela, edo gutxienik gaztelaniaz esaten zen larga diskriminación con sentido abandono. Ez, nolabait administrazioek eta botere publikoek bazterrean utzi izan balute bezala, baina hori azkenean borratu zen, besteak beste legea babestu zuten alderdiek ala exigitu zutelako, eta ikusi besterik ez dago nortzuk bozkatu zuten Nafarroan Euskararen Foru Legearen alde, eta realitatea da Euskalgintzak aurka egin ziola, uste zuelako lege guztiz murriztailea zela, eta izan bada lege guztiz murriztailea, pentsatua dagoena, Euskara laguntzeko baino, Euskararentzat oztopo izateko, freno. Horri helduta eta baita ere, justo aurretik aipatu duzue, zonifikazioa, zonaldeak, mistoa, ez mistoa, zuk ere Eneko aipatu duzu, ez datorrela realitatearekin bat, ez, legea. Horri lotuta galdera, bai? Errealitate soziolinguistikoa argi dago ez dela argazki finko bat, eta organismo bizia dela, ez? Esan aldaiteke Euskararen legeak elastikotasun falta duela, esan nahi dut, 1986-tik ari gara, eta, zenbateraino aldatu da zonifikazio kontu hori, edota, ez dakit, Euskararen Nafar araudiak benetako egokitzapena duen gaur egun existitzen den errealitatearekin, hainbat urte pasa dira ordutik, ez da?
Bai, nik uste dut, nolabait errealitate hortatik abiatu zen, errealitate batetik abiatu zen 86an, baina errealitate hori gainera bazegoen diseinatuta nolabait euskararen garapena, irakaskuntza eta erabileraren garapena nolabait mugatzeko edo oztopatzeko, eta hori eremu euskaldunean ere ikusten ari gara. Gainera uste dut, hizkuntza politika zehatz batzu justifikatzeko ere diseinatu egon zela, eta hor dugu, hizkuntza eskakizunen gaia ere. Eta, azkenean adibidez, 2015an eremu euskaldunera zabaltzen da euskararen irakaskuntza. Zertarako balio digu horrek gero benetan eremu horietan gure hizkuntzak inongo aitortzarik ez badu, ez? Eta adibide bat jarriko dut, 2017an Zangozako udala pasa zen eremu euskaldunetik eremu mistora. Baditugu, adibidez, guk behatokian baditugu kexak, ezaten herritarrak, instantzia bat sartu duela euskaraz Zangozako udalean, eta erantzun diola alkateak berak, esanez, mesedez, instantzia hori gaztelaniaz jartzeko, ez duela ezer ulertzen, eta itzulpengintza zerbitzurik ere ez duela, ez? Orduan, aitortza ematen ari zaio, eta irakaskuntzarekiko, ateak zabaldu dira, baina gero errealitatean zerekin aurkitzen gara, ez? Eta pixka bat hori, ez? Gero, iruditzen zaitere, aurrera pausoi begira eta malgutze horri begira, bai, behin eta berriro zentratu garela datu soziolinguistikoetan eta araudia ere hortan zentratu dela. Eta nik uste dut, beste arlo batzutan egin den bezala, berdintasun eta ekitate politiketan oinarrituteko araugintza bat izan behar duela, ez? Ez dugu inondik inora kontuan izan euskararen lege aldatu behar dela planteatzerakoan beti hiztun kopuruari erreperatu diogu, baino ez, beste arlo batzutan eman diren bezala, ez, ekitate politika horiek bultzatzeari begira, ez? Eduki ontzi zurruna dala esango dugu, ez? Pixkat, holan ezin dana, modifikatu edo elastikotasun falta hori daukana, ezta? Sí, nada flexible. Para modificar la ley foral del euskera hace falta mayoría absoluta. Se ha modificado 3 veces. La primera porque se dieron cuenta de que en la zona no vascófona las ikastolas, para financiarlas el gobierno de Navarra con los conciertos, estaban en situación irregular, porque la LINI lo preveía. Dice, ¿qué hacemos con las ikastolas en la zona no vascófona? Y se modificó para que pudieran tener financiación. La segunda, para que 4 municipios de la zona mixta, alrededor de Pamplona, pudieran, si lo querían ellos, por mayoría absoluta, pasar 4 municipios de la zona no vascófona a zona mixta. 3 pasaron y 1 no pasó. Las decisiones eran de tal importancia que aquello originó una crisis de gobierno y la expulsión de uno de los partidos, gobernaban UPN y CDN, y UPN le expulsó a CDN por apoyar la modificación. La tercera modificación fue ya cuando el gobierno de Uxue Barkos, con varias fuerzas que tenían entonces mayoría absoluta, para que algunos ayuntamientos, varios ayuntamientos que habían pedido pasar de la zona mixta, de la zona no vascófona a la zona mixta, pudieran pasarlo, y 1 pasó de la zona mixta a la zona vascófona. Yo creo que se perdió entonces una buena oportunidad en aquel momento para haber modificado la ley foral del euskera en vez de tanto decreto y tanta gaita que se hizo, y que además los tribunales le metieron varios palos a los decretos, para haber intentado al menos avanzar más en la definición de la ley en la zona mixta, porque la zona mixta al final es la más importante, con nuevos municipios o sin ellos, ¿no? Y la última ocasión fue que el ayuntamiento, creo que era de Uterga, me parece que no, de Muruzábal, de Mañeru, que por unanimidad solicitó pasar de la zona no vascófona a la zona mixta, y el Parlamento le dijo que no. Esa es la situación, quiere decir que las fuerzas políticas mayoritarias, UPN, Partido Socialista, Partido Popular, se aunan para que la foto sea fija. Y la realidad va por un lado, la realidad lingüística, aumente o retroceda al euskera, va por un lado, y la realidad jurídica permanece, con muy pocos retoques en determinadas situaciones, porque no le importa la realidad lingüística, lo que quiere es defender ese régimen y que no avance más. O sea, aquí la consigna es mantener la ley como está.
las fuerzas mayoritarias. Gainera, baieztapen hori berresten dute datu soziolinguistiko guztiek. Gaur egun, zonalde mistoan dauden dozenaka udalerrik, baldintza soziolinguistiko hobeak dituzte gaur, 1986an zonalde baskofonoan sartu ziren udalerriek baino. Baina legea pentsatua dagoenez muga jartzeko euskarari, euskara sokoratzeko gertatzen dena da, udalerri guzti horiek ez dutela pasarela bat joateko zonalde baskofonora, naiz eta, esaten duan bezala, askoz euskaldun gehiago izan, bai datu absolutuetan, bai erlatiboetan, 1986an zonalde baskofonoan sartu ziren udalerri askok baino. Are gehiago, gaur egun, zonalde mistoa deitzen denak orokortasunean hartuta, baditu datu soziolinguistiko hobeak, euskaldunagoak, esan dezagun, 1986an zonalde baskofonoan sartu ziren hainbat udalerrirenak. Baina orduan, galdera da, esaten duzuenok euskara arautu behar dela errealitate soziolinguistikoari erreparatuz, 1986an baliagarria dena, ez du balio 2026an. Noiz eta, gainera, lege ikuspegitik, adibidez, ez da atera, baina Espainiako Erresumak ratifikatu zuen Europako hizkuntza gutxituen babeserako gutuna, nazioarteko tratatu bat, besteak beste esaten duena, ez direla onargarriak banaketa administratiboak kalte egiten diotenak hizkuntza gutxituei. Hainbat informetan esan du Europako Kontseiluak, Baskoentzearen legeak, nazioarteko betebehar hori urratu egiten duela, eta oztopo objektiboa dela Nafarroan euskararen garapenerako, baina tamalez gaur-gaurko zor gaude. Eta ez hori bakarrik gainera esaten du, oztopoak ezabetzetik arago, euskara ofiziala ez den eremuak izan arren horrek ez duela esan nahi, Europako gutunaren helburu eta printzipioetara bideratuta egon beharrez direnik. Eta beraz hortaz ari gara, araugintza hori aldatzeaz, eta adibidez Europatik ratifikatuta edo berretxita ditugun konpromiso horiei begira araugintza ere aldatzeaz. Eta egun ditugun araugintza aldatzeaz, baina baita bestelako neurriak ere aldatzeaz, ez? Horri helduta, orain emango izut hitza, Javier, badirudi, nik ez dute hemen zeharik esango zuek esan baiez, edo ez dakit. Hizkuntza gutxitu batek ez duela bere espazioa berreskuratuko baldin eta politika proaktiborik ez dagoen, ez da? Aipatzen duzuenagatik, iruditzen zait. Sí, pero bueno, todos sabemos. Aparte, una cosa es el régimen jurídico, otra cosa es la realidad sociolingüística y otra es la realidad política. Ahí lo dejo. Una de las cosas muy llamativas, por ejemplo, del régimen jurídico del euskera en Navarra, es que como el territorio, la zonificación marca los derechos del ciudadano, se considera que la administración de la comunidad foral tiene su sede en Pamplona, en la capital, y por lo tanto es zona mixta. Y tú, aunque seas de Lesaca, si te diriges a la administración de la comunidad foral, te estás dirigiendo a una administración de la zona mixta. Por lo tanto, vas a tener muchos problemas, porque te van a decir en la zona mixta que aquel régimen es el de la zona mixta. Y entonces todo esto va limitando todavía más derechos. ¿Qué quiero decir? Pues que si se quisiera, habría que hacer una revisión total de la ley foral, pero bueno, una nueva ley habría que hacer, como mínimo, una nueva ley. No creo que nadie esté, que la mayoría esté por cambiar el amejoramiento. No me ha dado esa sensación en los trabajos en los que hemos participado los tres, a pasar por la ponencia que está el Parlamento para revisar el amejoramiento, y cuando les hemos planteado, los tres, y más gente, que sea lengua oficial, que el euskera sea lengua oficial. Si quieren, con un régimen similar o parecido al valenciano, en función de lo que diga cada municipio o de lo que se establezca para cada municipio, pero que sea lengua oficial, que eso es muy importante.
No parece que la mayoría esté por cambiar absolutamente nada en relación con el euskera. Entonces, pues hay que intentar cambiar la ley foral del euskera y de arriba abajo, Esa es la clave, ¿no? Horrekin lotuta, aldatu legea, hurrengo galdera bai, justizia linguistikoaren ikuspegitik, etikoki defendatu aldaiteke zuzenbidea geografikoki zauden tokiaren mende jartzen duen legea, edo iritsi aldaiteke inoiz eredu hori erabateko berdintasunera, berdinzalea izatera? Evidentea da ez, hor gainera lege ikuspegitik ematen da gauza bitxia, Ze Espainiar Konstituzioak esaten du todos los españoles son iguales ante la ley, hor minimo bat markatzen da, baina gero Nafarroako Euskararen Foru Legeak ez ditu berdintzen Nafar guztiak legearen aurrean eta tratu ezberdina ematen die, Orduan, perspektiba subjetibotik da guztiz eskizofrenikoa. Zu zara Elizondokoa eta dituzu hizkuntza eskubide batzuk, galtzen dituzunak Iruñara bidaiatzen duzunean, eta zer esanik ez, erabakiko bazenu, bizitzera joatea tuterara, Orduan, dimentsio subjetibotik berdintasuna guztiz hautsi egiten da. Egia da, juridikoki justifikatzen dela, esanez, baina legeak dio hori, eta azkenean lege bera aplikatzen zaien Nafar guztiei dela Euskararen Foru Legea. Baina, dimentsio subjetibotik, hortik ez da inoiz justiziarik etorriko, hori evidentea da. Eta gainera, hori, pixka lotuz lehen bota duzunarekin, politika proaktiboen beharra egunotan justu irakurri dut, iaz argitaratu zen liburu bat, gai guzti hauen inguruan, esnatu ala hil, Jurre Basorena. Gutxe gora esaten duena, Euskarak ezin duela geldirik egotea delako atzeraka egitea. Denbora guztian behar dira politika proaktiboak, ze bestela Euskara dago, berak definitzen du eskailera mekaniko batzuetan aurkako norantzan egongo bagina bezala, orduan ez da bakarrik ibilean egon behar dugula, baizik eta eskailera baino azkarrago egin behar dugula, Nik uste nahiko metafora baliagarria dela eta dudari gabe egun dagoen legearekin ezin da hori lortu. Hau bai, nik uste nabarmendu beharreko kontu bat dela, Euskarak Nafarroan azken hamarkadatan aurrera egin badu, ez da legeari esker izan, baizik eta herri ekimenari esker legeak ezartzen zuenaren gainetik pasa dela eta sekulako lana eginez, esan daiteke lorpen batzuk behintzat lortu direla. Adibidez ezagutzaren aldetik, Nafarroaren Estatistika Institutuak dio gaur egun Nafarroan daudela, 1986an, baina 100.000 euskaldun gehiago, euskaldun hartzaile eta osoen artean. 86an ziren 90.000 inguru, eta gaur egun 190.000 leudeke. Gutxi gora bera, euskaldun oso eta hartzaileen artean. Eta hor dudari gabe saritzekoa edo txalotzekoa euskalgintzak Nafarroan egin duen lana. Bai, niretzat ere, etikoki erabat defenda ezina da, azkenean, hizkuntza komunitatea bera lurralde osoari lotuta zegoelako, historikoki. Baina gainera, ulertzen dugulako, lurraldea bera eremu geografikotik arago dala hizkuntzaren garapen baterako, nolabait espazio soziala eta funtzionala ere hartzen dituela, orduan etikoki ez da bate ulergarria. Gero gainera beste kontzeptua, beste ideia bat botako dut, eta da momentu honetan kontuan izanik migratutako pertsona gehienak Nafarroan euskara ofiziala ez den eremuetara etortzen ari direla, ez alda euskararen legea ukatzen ari pertsona hauei euskara ezagutzeko eskubidea, ez?
Eta beste kontu bat ere etikoki ez dela defendagarria esateko, hizkuntza eskubideak urratzen direnean, bestelako eskubide batzuk, pertsonaren eskubide batzuk ere urratzen ari direla. Osasuna izateko eskubidea, defentza legalean adibidez epaitegiak eremu ez euskaldunean, mistoan ditugu, defentza eraginkor bat izateko eskubidea, edo adibidez bestelako legeren bat ere, Nafarroko legeren bat ere, nik ulertzen dut ez dela behar bezala aplikatzen ari, eta ari naiz 11/2019 legeaz, hor hainbat artikuluk aipatzen dute arreta egokia bereizkeriari gabe jasotzeko eskubidea, aferak berdintasunean eta administrazioek arrazoizko epe batean tratatzeko eskubidea, tratu pertsonalizatua eta egokia emateko eskubidea, eta azkenean publikotasun horren kalitatea bermatzeko eskubidea ere. Javier, nahi duzu zerbait gehitu edo aurrera jarraitzen dugu galderekin? Bueno, sí, yo creo que hay que ir a medidas propositivas, ¿no? Más que lamentarnos, ¿no? Entonces hay algunas cosas pues, que hay que ir ya planteando o seguir insistiendo. El que todo navarro tenga derecho, todo navarro y navarra tenga derecho a que se le responda en la lengua de su elección. Eso a mí me parece básico, toda Navarra. Y más con las nuevas tecnologías y más con las administraciones mucho más modernas que hay hoy, ¿no? Que toda persona pueda dirigirse oralmente a la administración y que para eso se creen puntos de información y circuitos bilingües, y que no haya ningún reparo para crearlos. Que los municipios que quieran pasar a la zona mixta puedan pasarlo si así lo requieren, si así lo acuerdan mayoritariamente, ¿no? Y que no haya que estar ahí poniéndoles pegas en función de criterios políticos, ¿no? Y otra serie de medidas, que la administración de la comunidad foral no puede ser una administración de una zona mixta, tiene que ser una administración para toda Navarra y para todos los navarros según los navarros quieran dirigirse, ¿no? Los navarros y las navarras. En definitiva, creo que hay que ir hacia medidas propositivas, y eso exige cambiar la ley con los preceptos que haya que establecer. Horretaz gain, eremu banaketaz ari gara, bebai, baina, klaro, zentzurik aldauka gaur egun teknologiak, informazioak, hori danak zelako abiadura hartu duen mundu horrek, eta ez dakit, administrazio elektronikoa nagusi ditzen ari den garai honetan banaketa hori oso irmoa izatea, ez dakit, galdera, muga geografikoak gero eta gehiago lausotzen ari diren honetan, hizkuntza banaketa eremu horiek, hizkuntza eremu banaketak zentzurik dauka? Ez dauka inolako zentzurik, nik uste argudioan sakontzen ari garrela, ez dauka nondik hartu. Perspektiba subjektibotik, besteak beste, argi utzi dugulako, berdintasuna urratzen duelako, ez? Nafar guztien berdintasuna. Ez dauka zentzurik, bigarrenik, nafar populazioaren gehiengoa hizkuntza eskubiderik gabe uzten duelako nabarmen. Baina eske inkluso ikuspegi legal eta konstituzional hutsetik dela nire disiplina, ez da onargarria besteak beste, ez duelako betetzen konstituzioak agintzen duena, eta ez dut esango hemen Espainiar konstituzioa denik euskara salbatuko duena, baina eske Nafarroan ez da betetzen ari, ez hartzen duen minimo hori. Ze konstituzioak 3 artikuluan esaten du, estatuko gainontzeko hizkuntzak lehenbiziko 3 artikuluan esartzen du espainieraren ofizialtasuna eta nagusitasuna. Espainiera da, halabeharrez eta bete behar juridiko bezala, Espainian ikasi behar den hizkuntza bakarra, bale? Baina, bigarren maila batean, kokatzen ditu katalana, galizera eta euskara, esanez, autonomia erkidegoek ezarri egingo dute ofizialtasuna. Nik lehen eman dut datua, ez? Nafarroan ofizialtasun hori ezarri zen modu zehatz batean, nun soilik populazioaren 9%-ari esartzen zaion, konstituzioak agintzen duen, ez? Ez dauka, ezanka ez buru, konstituzioak agindu dizu euskara ofizial egin Nafarroan, eta zuk egin duzu, baina egin duzu trampeatuz. 10 herritarretatik bederatzi, bederatzi baino gehiago agindu horretatik kanpo utzi. Ez que, gaztelaniaz esaten da, por reducción al absurdo, ez? Nafar parlamentuak erabaki izan balu, euskara Nafarroan soilik egitea ofizial goizuetan
bete izango luke koofizialtasun agindu hori Nafarroak, evidentea da, ez, orduan, nik hor, konstituzio zuzenbide irakasle naizen aldetik daukat superargi, hemen iruzur konstituzional oso garbi baten aurrean gaude, beste kontu bat da, Espainiar Estatuan dagoen judikatura, asko hitz egiten aldi da Euskararen aurkako oldarraldi judizialaz, eta hori oso evidentea da terreno guztietan, ez? Pentsa, hizkuntza eskubideak urratuak izaten ari dira lege egokiak onak edo nolabait babesleak dituzten tokietan, Nafarroan lege txarra dugularik oraindik eta okerragoa da kontua, ez? Esan dezagun, hizkuntza eskubideak existitzen direla Nafarroan zonalde baskofonoan, mistoan eta erdaldunean ez dira hizkuntza eskubideak existitzen, baina esan dezagun zirrikitu batzuk daudela, baina eske epaileak, igual gero sakontzen aldugu horretan, zirrikitu horiek geroz eta gehiago izten ari dira. Ikusi ditut lankideak igotzen, beraz, denbora gortzen ari zego. Eta galdera gehiago, badira, beste nunbaitera noa orain, ze hau ere gainetik bada ere, nahiko nuke pixkat honen inguruan mintzatu. 1986ko foru legeak Euskararen erabilera arautzen du 3 esparru hauetan, ezta? Administrazioan, hedabideetan eta hezkuntzan. Nola ikusten duzu zuek? Nola arautzen du? Aldea dago? Erabat zaharkitua geratu dela horretan ere ez, administrazioa lehen aipatu duzu, ez, hor dugu zerbitzu zentrala daude, baina orain gainera tramite elektronikoak eta bestelakoak ere garatu dira, eta horiekiko legeak ez du ezer gutxi aurre ikusten du, ez. Datu batzuk ekarri ditutona ere ikusteko, adibidez, osasun departamenduan oraindik 21 tramite ezin direla euskaraz egin, ogasunean 25, industria eta enpresetan 38, webguneetara sartzen zara eta albistetan askotan jartzen du, gehiago jakin nahi baduzu gaztelaniazko bertsiora bideratzen zaituzte, eta bestalde uste dut ere hor badaudela bestelako hutsunen nabarmenak ez administrazioan, baino baita komunikabideri dagokionean ere, komunikabidez ari da, hor bai, beti zentratu da sustapenean edo diru laguntzetan, baina ezer gutxi ezartzen du araudiak adibidez bete beharri buruz, komunikabide horiei buruz, eta gero iruditzen zait legeak badituela bestelako hutsune batzuk ere, 86an komunikabidez hitz egiten du, baina adibidez pantailak zein bestelako eremu digitala ere garatzeko aukera izan beharko lukela legeak, ez? Beraz, iruditzen zaite nahiko hankamots, eta gero azkenik hezkuntza ere garatzen du, eta hor ikusi dugu, lehen aipatu du, 2015-etik D-ereduko lerroak ireki daitezkela ja Nafarroa osoan, baina azken urte guzti hauetan ikusi ditugu ez, zer nolako oztopoak ezarri dizkioten euskararen irakaskuntza zabaltzeari, azkenean hezkuntza departamenduan dagoen sailburuaren araberako erabakiak hartzen direlako, ez? Eta hor, hezkuntzan bertan ere, D-ereduak irekitzea zarago, hezkuntza departamenduaren radiografia bat egiten badugu, hor lehen aipatu dut, oraindik 21 tramite euskaraz ezin direla egin, baina beste hainbat zerbitzu eta baliabide ere ez ditugu euskaraz hezkuntzan, ez? Beraz, legea, erabat hankamotsa. Bai, Maihonguru honen hitzaldiaren izenburua hortxe daukagu eta horri helduta pixkat gehiago sakontzearren, hori hezkuntza administrazioan eta hedabidetan, esparru bakoitzean, legeak eman duena, igual ikusi dugu ja, eta zuk azaldu guzu aurne, eman dezakena eta orain pixkat ezkor edo realista jartzen baldin bagara, ezin izango duena inoiz eman. Zer da, esparru bakoitzean, holan? Ni esango nuke ezin duela eman euskaldunok behar duguna, ez? Eta adibidez, eltzeagatik administrazioaren gaiari nik esan dizuet. Legeak zirrikitu batzuk ematen ditu, baina epaiek zirrikitu horiek ixten dituzte geroz eta gehiago, ez? Adibidez
jartzearren, zonalde mistoan Euskararen Foru Legeak aurre ikusten du herritarrok badugula eskubidea administraziora Euskaraz zuzentzeko, bale? Proiektuak esaten zuen administrazioarekin harremana egiteko eskubidea, baina hor, UCD-tik zetozen hainbat parlamentarik egin zuten emendakina, eta soilik administrazioaren gana zuzentzeko. Nik Euskaraz egin diezaioketa administrazioari, baina ez dago bete beharrik administrazioak niri Euskaraz erantzuteko, da, eskizofrenikoa guztiz ez. Baina legeak esaten du, bueno, hori errealitate izan dadin, dagokion administrazioak lanpostu publikoetan, lan eskaintza publikoetan, Euskara betekizun moduan exigitzen ahalko du, edo meritu gisa kalifikatu, ez? Eta zer da gertatzen ari dena? Euskararen Foru Legeak ez du horretarako inolako baldintzapenik jartzen, da ahalmen bat administrazioarena diskrezionala, ez? Antsoaingo udalak nahi badu udalidazkari euskalduna, exigitu dezake legeak esaten du, eskubidea duela hori egiteko. Baina gero datoz epaiak eta esaten dute, legeak esaten du hori, baina hori bete ahal izateko behar da txosten soziolinguistiko bat, espreski justifikatu, zergatik euskara perfila exigitu behar den plaza horretan, legeak diodan bezala ez duenean inolako baldintzapenik jartzen horretarako. Orduan, gertatzen ari dena da hori eta horregatik diot. Osea, behar dugu, Nafarroan lege ikuspegitik, behar dugu paradigma berri bat, osea, lege bat abiatuko dena beste toki batetik. Eta toki hori da, hizkuntza eskubideak eta nafar guztien berdintasuna. Ni ezin naute diskriminatu euskalduna naizelako. Orduan, eskubidea dut, eskubide osoa dut, euskara ikasi eta erabiltzeko eremu publiko eta pribatuan. Eta orduan, hori beteko duen lege batetik abiatu behar du. Gero mintza gaitezke, Elizondo eta Tuterako realitate soziolinguistikoa ez dela berdina, eta egokitzapen batzuk egiten aldirela. Bueno, eztabaidatuko ditugu, baina beti ere, toki guztietan euskaldunoi eskubideak, oinarrizko eskubideak, errespetatzearen abiapuntutik. Hori, nabarmen. Javier, ikusi zaituta apunteak hartzen, zurekin itxiko dugu ja eztabaida. Sí, no, es que además de la ley hay algo todavía por encima, ¿no? Que es la conducta de los poderes públicos. En educación se lanzó el PAI en inglés para combatir el euskera, para que tuviera, eso lo dijo la propia presidenta del gobierno, no me lo invento en los medios públicos, crear un módulo, un aula del nivel D en las zonas mixtas es que es un auténtico dolor. Es un auténtico dolor, es la guerra de la resistencia. En la administración pública, cada plaza que va a salir con requisito de euskera pasa por los tribunales, por todos, para que examinen si el requisito está justificado, es proporcional, si responde a la realidad, si es para atender al público. En toda la Policía Foral de Navarra, que son 1000 y pico policías forales, solo 4 plazas tienen requisito de euskera, 4. Los medios de comunicación social, pero si legalizar la ETV ha sido una cosa recientísima. No vemos la ETV3, yo no la veo, ni la ETV4, ni los críos, ¿no? O sea, que la puedes ver a través de las plataformas y cosas, ¿no? Pero de entrada no la ves. Y hay los medios de comunicación, los potentes, pues son prácticamente castellano parlantes, ¿no? Con alguna página de vez en cuando los lunes sobre euskera o alguna noticia y cada vez menos, ¿no? Cada vez van apareciendo menos. Esas son las conductas. Entonces, no solo es cuestión de leyes, también hay que cambiar las conductas. Y eso se hace desde los poderes públicos y desde las administraciones. Si es una lengua de conflicto, estoy transmitiendo que todo lo que esté relacionado con el euskera es conflictivo y la gente no va a querer acercarse. Y entonces tiene que ser una lengua tranquila, de paz, cariño, lo mismo que queremos todos el Irati, las selvas del Irati, que se conserven y nos gustan los paisajes y el Urbasa, pues también el euskera tiene que ser un tesoro, un patrimonio, una lengua, nuestra lengua, tiene que ser protegida, respetada, querida, pero claro, si es una lengua de conflicto, aquí poco podemos hacer y mientras sigamos con la mentalidad de las dos comunidades mentales, no hay nada que hacer, no hay nada que hacer. Eneko bakite nahi duzula hitz egin, baina utziko dugu hemen zatitxo hau,
ze badauzkagu ja lagunak eta lankideak Karmele Etxabe Azkaraz eta Igor Mujika Artano, eta beraiek orain bideratuko dute, dinamizatuko dute plazara izeneko dinamika hori, eta ezagutzeko gogotsu. Gonbidatuko ditugu gure hizlariak taburetetara? Bideratuko ditugu ja, bai? Hartu dezakezue hortokia. Txalo bero bat beraientzat, mesedez. Eta orain zer datorren, baina zuen esku, zenin neuk ere ez dakit. Beraz, sorte hon. Bai, hemen legearekin bezala. Venga. Bueno, egun hon, ez bildurtu inor, ez daukagu hemen espektakulorik egiteko asmorik behintzat. Saiatuko gara beste urteetan geletan egiten dugun hausnarketatxo hori ona bideratzen, bai? Ez da erreza, ze ikusi ere zaituztegu ikusten, baina, bueno, ia ze lortzen dugun. Dena dela, Nafarroako Euskararen legearekin lotutako dinamika hasi aurretik, aprobetxatu nahi dugu Eneko eta Javier zuei galdera bat egiteko, bai? Zuzenbide konstituzionaleko adituak izanik, galdetu nahi genizueke EAeko hizkuntz eskakizunen derrigortasunaren inguruan, zer daukazuen esateko, zerbait daukazuen, ekarpenik egin nahiko zenuketen, eta ea ezagutzen badituzu behintzat epai hoiek, oldarraldia lehen aipatu duzueneko, epai hoiek ze oinarri juridiko duten, oraingoz hori. El planteamiento es el siguiente. Todos los tribunales siguen la doctrina que ha ido estableciendo el Tribunal Supremo, que a su vez es distinta de la del Tribunal Constitucional. Entonces, ¿qué dice el Tribunal Supremo? Que para exigir el euskera como requisito en el acceso a la función pública hay que examinar su razón de ser, su justificación al caso concreto, a ese puesto concreto en función de su atención al público. Eso dice el Tribunal Supremo. Por lo tanto, ¿qué opina el Tribunal Supremo y todos los que siguen al Tribunal Supremo y van a sacar la bandera al Tribunal Supremo? Que no cabe exigir el requisito con carácter general, porque eso discriminaría. Y entonces te obliga a que tener que ir a todas las plazas o a las plazas y hacer un expediente, que hay que hacerlo muy completo, muy bien, muy justificado, diciendo por qué en esa plaza, Policía Municipal de Irún, exígese el euskera. Eso es conforme al Tribunal Supremo. ¿Qué dice el Tribunal Constitucional? No decía esto, no decía esto. Decía que el euskera o las lenguas regionales son un valor y que por lo tanto se pueden fomentar y que se pueden adoptar medidas, pero claro, cuidado, en el acceso a la función pública sí que conviene justificar esto. Justificar el requisito. Y entonces no es tan clara la doctrina del Tribunal Constitucional como la del Tribunal Supremo. Pero hoy la que domina, la que manda, la que aplica el Tribunal Superior de Justicia al País Vasco, la que aplica el Tribunal Superior de Justicia a Navarra, ojo, en ocasiones en la zona vascófona, más generosamente que el Tribunal Superior de Justicia al País Vasco en Euskadi, es esta que acabo de referir. Bai, nik gehitzearren nabarmena da egon dela judizialki ofizialtasunaren estatusaren ustutze bat, bale? Zer da kontua, Espainiako Konstituzioak adibidez agintzen du, Galiziera, Katalana eta Euskara koofizialak izan daitezen, baina ez dago definiziorik, hori zertan zehazten da, ez? Eta nola ere, beti ulertu izan da ofizialtasuna dela lege estatusaren ikuspegitik babes maila gorena. Eta implikatzen duena, besteak beste, hizkuntza ikasteko eskubidea, askatasunez erabiltzeko eskubidea, botere publikoekin harremantzeko eskubidea hizkuntza horretan, eta laugarrenik hizkuntzagatiko diskriminazioa ez pairatzen. Nola demontre egiten alduzu harremana euskaraz, ez badago langile euskaldunik, ez dago nondik hartu, ez? Eta gainera ematen da elementu erantzi bat, eta da, Auzitegi Konstituzionalaren kasuan, Kataluniako estatutoaren sententziatik aurrera sartu zuen irizpide berri bat, eta zen, hizkuntza gutxituak ja ezin dira izan lehentasunezko hizkuntza, bale? Administrazio publikoek hartzen aldituzten neurriak, baina
ezin dute lehentasunezko hizkuntza izan. Eta orduan, doktrina berri hori epaileek hartu dute, nabarmen, atzeraka egiteko, eta degradatzeko hizkuntza gutxituen ofizialtasun estatusa. Ez? Hizkuntza koofizializatea ez da ofiziala baino gutxiago, da berdin ofiziala dela. Eta euskara ofiziala da Euskal Autonomia Erkidegoan, gaztelania den bezala horrek esan nahi du, pareko egon beharko zuela. Baina evidentea da judizialki hori guztiz ustutzen ari direla. Eskerrik asko. Bueno, eta orain bai. Bai, titular asko eman dizkigute, elkarrizketa aberatsa izan da oso, eta orain nahiko genukena da, zuen hausnarketak eta entzun nahiko genituzke, eta hausaz, alegia tokatzen zaionarik. Modu natural batean egitean nahiko genuke, bai? Galdera formatuan, hausnarketa formatuan, eta ezinezko balitz, ondokoari pasatuko dio aukero hori, bai? Ezinezko balitz. Hortarako arau batzuk jarri ditugu, eta lagun izango ditugu bi baloi. Bakigu pertsonak baloien atzetikan ibiltzen direla, eta orduan, baloi hauek musikarekin batera, mugimenduan jarriko ditugu. Eskatzen dizuedana da, inberko duguna da, baloia elkarri pasa, musika dagoen bitartean, orduan mesedez, zutitu, eta norbaitek arrazorien bat ezingo baluke eserita mantendu, baina bestela denok zutitu mesedez, eta hasiko gara mugimenduan orain, bai? Dinámica moderna. Vamos a ver, gente. Sí, pero a la gente no le gusta. No, porque te obliga a ir. Saria. Ostirala da, eguraldi edarra daukau, mugimenduakin, kirol pixkat eginez hasteko, musikan, nahi balin badezute. Azkena baloiak zen ikutxu dio, mesedez? Mesedez, azkena baloiak ikutxu dizutena hartu eskuan. Ze jende izu. Ze izu. Bilak arruez aurre ditu gainera. Denekin berdin nengo dut, izena bizenak eta nundi gatu zen, mesedez? Txoin, Igor. Errepikatu, mesedez? Jon Mikel Hurtado Saratxo, da hizkuntza politikako sailburu horretzatik. Oso ondo. Eta entzun dugun elkarrizketa ontatikan, zer hausnartu duzu, ze karpen egingo zenuke, ze galdera? Lehenik eta behin, Nafarroko gorak ikusita oso korapilatu gadala, eta da aurrera egiteko, zaila. Zaila zora azkenean aldaketa politiko bat behar da, eta hori euki arte, aurrera pausuak ematea, komplikatua. Galdera, ze galdera. Galderaren bat, luzatu nahi duzu? Bai, ingo dugu. Animatuko gara. Xabierrentzat da edo Javierrentzat. Zer uste duzu egin beharko litzatekeela partidu politikoek, alderdi politikoek edo hango politika publikoek, zuk esan duzun moduan, euskararen lege berri bat egiten hasteko edo kontsentsu hori bilatu, nondik bilatu alda kontsentsu bat? Zelan egin kasu apurtzu bat, gizarteak eskatzen duenari, nondik hasi? Zure ustez zer falta da? Zerbait falta bada, agian ez da ezer falta, baina nola egin aurrera? Nola egin ahalko litzateke? Zure ustez. Pues yo creo que en el próximo gobierno, en el 2027, si se repite la actual fórmula, que tiene muchos visos de que se repita, pues tienen que acordar esto. Modificar, reformar, revisar, cambiar, si no toda la ley, cosas de la ley, para que el euskera pueda guiarse por ciertos criterios de mayor lógica lingüística, ¿no?
y no de esa prevención y miedo a que no avance ni un solo metro. Eso hay que abandonarlo. Yo creo que ese es el momento crucial y es inmediato. Esto es en mayo del año que viene, o junio, y yo creo que ese debería ser el momento para plantearse esto como uno de los puntos de acuerdo. Mayores idioteces veo que se hablan en los acuerdos para formar gobiernos de coalición. Y entonces yo creo que esto, que puede ser una cuestión seria e importante para miles de personas, cientos de miles de personas en Navarra, pues se puede hablar, se puede y se debe hablar, y se debe hablar y se debe actuar. Eskerrik asko, zure kasuan, izena bizenak eta nondik datozen? Mikrofonoa. Bai, Aitziberrar naiz, Oiartzungo udaletik. Bueno, nik beraientzako galderarik ez dut. Argi gelditu da, borondate politikoaren baitan dagoela gure etorkizuna, eta galdera arduradun politikoentzat dut. Noraino dauden prest, akordio hoietara iristeko, eta egitan hizkuntza politika aurrerakoi eta ausartak iteko. Oso ondo. Ba, ondo iritzea zaizu, berriro musika jarriko dugu, eta berriro baloiak mugimendu jarriko ditugu. Bai? Begiratu, mugitu. Bueno, bi arau baziren, bai, bi arau baziren, eta arau horiek ziren, kanpora botatzen alin bau norbaitek, berak ingorko dula galdera hausnarketa, bai? Orduan, baloia kanpora bota ikuzuena nortzuk izan zarete? Mikrofonoa, mesedez? Aitortu. Bat, hemendikan izan da ez? Horatzetikan, bai? Oso ondo. Izena bizenak eta nondik gatozen, mesedez? Ni Leire Zuazo naiz eta Bizkaiko Foru Aldunditik nator. Oso ondo. Eta galdera hausnarketa... Ba, egia esan ez dauka eta parteko zer gehitzeko beste kidek aipatu dutenetik. Bueno, orduan ondoko ari pasatu berko genioke bestela, baina... Bai, bueno, galdera bat nahi dugu lan, ea zer pentsatzen duzuen lan indizen ganean. Olan, batzutan arazo aukiugu lan indize bat egon dalako administrazioetan, eta hori indize hori aplikauta, langile hori ezin izan jako lan ezarri hizkuntza eskakizuna. Ea zuek interpretatzen duzuen hori lan minimo bezala, bete beharreko minimo bezala, edo hori zegaldo aldan. Eskerrik asko. No conozco bien la realidad legal vuestra a esos efectos, ¿no? Pero si hay algo que nos une a todos en la experiencia, sea un ayuntamiento, sea una diputación, sea de Navarra, sea de la Comunidad Autónoma del País Vasco, sea lo que sea, donde sea, es que todas las plazas que tengan un índice, un nivel, un perfil, van a acabar siendo examinadas por los tribunales de justicia. Y entonces yo, como decía aquel, un mandamiento nuevo os doy, ¿no? Un consejo os doy. Justificadlo muy bien. Eso es lo que salva. El requisito y el nivel, pero justificadlo fenomenal. Poner las funciones que se quiere esa plaza, qué relación tiene con el público, qué nivel pedís y por qué. O sea, si es el C, si es el B, qué va a hacer, si va a hablar, si no hablar, con qué otras unidades, con qué otras administraciones, cuál es la realidad sociolingüística de vuestra localidad. Porque eso es lo que le va a convencer al juez, tanto formal como materialmente, como interiormente. Y eso es lo que va salvando las plazas. Cada plaza es individual, Cada plaza es individual. He sacado 5 de policías municipal, justificar las 5. Y además en comparación con las demás, llevarle al ánimo de que, oiga, joder, que aquí había 20 plazas de policías municipales y 15 estaban en castellano, o solo 12 en castellano, y ahora solo queremos meter 5. Porque lo hacemos nuevo y tal. Justificarlo con todo lo que podáis, de cara a los tribunales, insisto. Porque por mucho que diga la ley,
van a ir a eso. Van a ir a eso. En eso va a terminar el juicio del tribunal. ¿Qué es el derecho? El derecho es una ley interpretada por un juez y el juez tiene la misma fuerza que la ley para donde dice la ley una cosa, él hacer que diga lo contrario o algo diferente. Y eso hay que tenerlo, siempre presente. Ni hortan behintzat, ez nago erabat ados Javierrekin, iruditzen zait, izan direla kasuak oso ongi justifikatu direnak, eta egia da lan hori egin beharrekoa dela. Izan dira kasuak, zuzeneko arreta justifikatu dena, baina baita lanpostu horretarako zergatik den garrantzitsua euskararen ezagutza izatea. Gainera izan dira kasuak, berak Irungo udaltzainena aipatu du, ez? Guk izan ditugu kasuak non herritarrak joan diren zerbitzu horietara eta erantzun zaien une horretan ez dagoela inor euskarazko arreta emateko. Eta hala ere epaitegietatik baliogabetu izan dituzte eskakizun horiek. Orduan iruditzen zait, gehieneko edo gutxiengo eskakizun horiek ezarri beharrean, uste dut Euskal Autonomia Erkidegoko araugintza ere buelta bat eman behar zaiola eta aldatu behar dela nahitaezkoa izateko funtzionario guztiek euskararen ezagutza izatea. Eta gero hor, progresibotasunez neurriak hartu albadira edo nolabaiteko salbuespenak egin albadira, Katalunia edo Galiziako ereduarekin bat, iruditzen zait aukerak egon daitezkela, baina momentu honetan, 80. hamarkadan sortutako arauek uste dut ez digutela balio, nolabait progresibotasun horrek ikusi dugulako zer nolako mugak dituen, ez? Nik gehituko nuke, eta ez dut esango ez denik gertatzen askotan Javierrek deskribatu duena, epaiak esaten duena balio duela legeak dakarrena bezain beste, baina egia da ikuspegi konstituzional batetik, los jueces actúan con sometimiento a la ley, ez? Dira legearen menpeko argita garbi. Kontua da lehen hitz egin dudana, ez? Nafarroan badugu lege txarra eta epaileek okerrago egin dute, eta hemen zenuten lege ona esan dezagun, eta epaileak orain koofizialtasuna eduki zuztu eta okerragora eramaten ari dira, euskararentzat behintzat ez, orduan, hor evidentea da, eta alderdiak okerez banaiz horretan ari dira, enplegu publikoaren lege berri bat, edo hori modifikatzea, baina nik uste erronka dela espreski ikusita ze fenomeno judizial gertatzen ari den, oldarraldi judizial bat dagoela euskararen aurka, legeak egin behar duena da, epaileen interpretazio margen hori itxi. Gauzak askoz argiago eta askoz irmoago esan, epaile batek interpretazioaren bidez legeak esaten ez duena esaterik izan ez dezan. Nire ustez, erronka da hori, galdetu hemen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan galdetu behar dena da, zein da helburua? Administrazio elebiduna? Erantzuna baiezkoa baldin bada eta itxuraz badago gehiengo politiko bat parlamentuan horren aldekoa, hartu behar direnak dira, neurri jakin eta zehatzak hori gauzagarri izan dadin, eta ekidin dezagun mai gainean dugun arazoa, dela epaiek egiten duten interpretazio atzerako eta euskarafobo hori. Eta bukatzeko horatzean, batzen hori da, bezez nondik gatozen, hor garen, mikrofonoa barkatu, oraintxe gerturatuko dizute. Joseba Lautadak euskera zerbitzutik. Ez kosta egiten zait galderaren bat egitea, baina harrigarria iruditu zait, zuetako baton batek aipatu du, malguagoa iruditzen zaiola Nafarroako epaitegien eta jarrera eskakizunen inguruan erkidegokoa baino, eta horren inguruan zer dela eta edo ze alderatze ikusten duzue, ze alde ikusten duzue Nafarroa eta Euskadiko epaitegien artean horri aurre egiteko orduan edo. Sí, lo he dicho yo, me refería a que por la casuística, por los distintos casos que se han ido viendo, el Tribunal Superior de Justicia de Navarra ha sido, en líneas generales, claro, más generoso con el requisito del euskera en la zona vascófona,
que muchas sentencias que he leído del Tribunal Superior de Justicia del País Vasco para la Comunidad Autónoma Vasca. Yo tengo el caso de Irún, en La Pelota, y alguna sentencia más, no sé si en Rentería o en dónde más, ¿no? Eso en Navarra yo lo veo más difícil que se hubiera dado con un municipio de la zona vascófona, porque se parte de que en la zona vascófona la gente habla el euskera, es patente, es manifiesto, y eso para el juez dice, hombre, pues esta zona, ¿cómo? Pues que se pida el euskera es algo normal, es lógico, y lo ve así. Sin embargo, me da que eso no es así en estos municipios a los que me estoy refiriendo. Y por ahí he visto esa diferencia. Pero, como digo, es a base de ver sentencias, no obedece tampoco a ningún criterio. Los jueces son personas, hay jueces favorables a una cosa y jueces favorables a otras. No hay más que verlo todos los días. Donde uno ve un delito, otro no ve un delito. Donde uno corre, otro no corre. Donde uno interpreta esto así, otro no lo interpreta así. Y eso ocurre también con el euskera y con todo. Y te puedes encontrar pues que un juzgado te diga una cosa y otra no. Pero sobre todo lo que sí os decía y os insistía es que yo he visto, por ejemplo, anular plazas de jardinero, de obrero, de auxiliar de mantenimiento, no sé qué, por pedir el requisito de euskera y no justificarlo. E incluso en algunas justificándola, el jardinero, el CISUR también se lo ha cargado los tribunales. Quiere decir que es todo muy subjetivo, y hay que ganar esta subjetividad de los jueces cuando estamos hablando del plano judicial, ojo, no de plano legislativo es distinto, las administraciones son distintas, pero como en lo que es requisito de euskera para el acceso a la función pública se parte de la idea de que es discriminatorio, no discriminación positiva, es discriminación negativa para todos los que no saben euskera, pues entonces hay que justificar el por qué se introduce la discriminación, porque las discriminaciones se admiten cuando están justificadas y son objetivas. Y entonces le cae al euskera ¡plonk! La carga de tener que demostrar por qué está bien que sea requisito para esa plaza en ese ayuntamiento. Esto es un poco la filosofía, insisto, judicial, que explica lo que está ocurriendo en estos años y en estos momentos, ¿no? Oso ondo, nik uste hemen utziko dugula, zuen baimenarekin, ondo? Bai, eskerrik asko, bizitu duzu hemen plaza eta eztabaida. Eskerrik asko Igor Karmele, eta baita zuei ere, mila esker. Gaurko jardunari hasiera emateagatik, mila esker.